Esaiozu euriari berriz ez jausteko, esan bakardadeari gaur ez etortzeko. Na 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 na. Eusten nauen soka zara, teitotzen nauena, ametsak sortu zizkidana, galtzen dituena. Na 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 na. Zuretzat ilargia lapurtuko nuke gauero, eta zu itxu zaude bere argia ikusteko. Irrifarrez, gero minez, eragin didazu negarra. Nire sua itzali da, ez zara gaueko izar bakarra. Ez zara na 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 na. Esan sentitzen dudana ez dela egia, une baten sinisteko ez garen guztian. Na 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 na. Zuretzat ilargia lapurtuko nuke gauero, eta zu itxu zaude bere argia ikusteko. Irrifarrez, gero minez, eragin didazu negarra. Nire sua itzali da, ez zara gaueko izar bakarra. Ez zara na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Menua. Urtebetetzeak. Kantuak. Proiektuak. Herriko agenda. Eguraldia. Kultura. Asmakizunak. Eta askoz gehiago. Bergarapiko irratia. Kaixo lagunok, egunon. Ongi etorri gaurko Bergarapiko irratsaiora. Hemen mikrofonoetan Iker eta Alejandra Diga da aurkezle lanetan. Gaur, otsailak 12, 3. mailako B taldeko ikasleak izango ditugu gurekin batera hemen zuzen. Jarraian irratsaio polita daukagu. Beraz, belarriak zabaldu eta adi egon. Bueno, hemen ditugu irratsaioko lehen pantailak. Nortzu zarete? Gu Lur eta Afrika gara. Eta zer ekarri diguzue? Aste honetako esaldia zein den esango dizuegu. Nahi duzuenean. Aneri ikusi diot oker esanda dago. Ane ikusi dut esan beharko benuke.
ea lortzen dugun asteroko esaldiekin gure hizkuntza hobetzea. Seguru baietz. Eskerrik asko. Prest ditugu hurrengo pantailak. Nortzu zarete? Luzia eta Uia gara. Eta zer ekarri diguzue? Jantokiko menuak azalduko dizuegu. Aurrera entzuleak zain dituzue. Gaur, barazki, paella, bisigua eta fruta izan ditugu. Bihar, lekak patatekin, makarroiak eta fruta izango ditugu. Ostiralean txitxirioak, legatxerra eta fruta izango ditugu. Ze goxoa! Eskerrik asko. Hemen ditugu hurrengo pantailak. Nortzu zarete? Gu, Jaiso eta Ali gara. Eta zer ekarri diguzue? Gu, txiste ikarri dugu. Nahi duzuenean. Gizon bat medikuraren gana joan zen eta esan zion mediku jauna arazo bat daukat. Nire puzkarrek ez dutu zainik, hori ez da posible. Bota ezazun bat oraintxe bertan. Hori larria da, ebakuntza behar duzu. Ez gizona sudurrean. Zelako onak! Eskerrik asko. Prest ditugu hurrengo pantailak. Nortzu zarete? Arai, Mohamed eta Kirian gara. Eta zer ekarri diguzue? Geraldantzen aringaren proiektuaren berri emango dizuegu. Aurrera entzuleak zain dituzue. Lehenengo hiruekoan Deba ibaiaren buruzko proiektua egin genuen. Orain proiektu berri bat hasi dugu eta hau zientzialarien ingurukoa da. Proiektu honen helburua zientzia zer den eta honek zertan laguntzen gaituen aztertzea izango da. Honetarako esperimentu ezberdinak egingo ditugu eta zientzialarien liburu bat sortuko dugu. Oso interesgarria. Prest daude hurrengo hizlariak. Nortzu zarete? Bane eta Lea gara. Eta zer ekarri diguzue? Zorion artea aurkeztuko dugu. Aurrera ba. Gaur, HH2ko Mohamed Ali LH3ko Aia eta LH6bko Aimarren urte betetzea da. Zorionak, bihar otzaiak 13 LH2deko Jazirren eta LH5deko Izaroren urte betetzea izango da. Otzaiaren 14an LH5deko Paula eta LH6deko Sareren urte betetzea izango da. Otzaiaren 15ean HH5beko Noaren urte betetzea izango da. Eta bukatzeko otsailaren 16an HH5beko Ekainen urte betetzea izango da. Zorionak guztioi! Oso ondo, eskerrik asko. Bukatu baino lehen, azken atala ekarriko
digute urrengo esatadiak. Nortzu zadete? Zoargi eta izra gara. Eta zer ekarri diguzu, Ezetz asmatu tarte aurkeztuko dugu. Aurrera nahi duzuenean. Aurreko asteko LH bat, bi eta 3. mailakoen asmakizunaren erantzuna ostruka da eta irabazlea LH 3Bko Mohamed da. Zorionak! Aurreko asteko LH 4, 5 eta 6. mailako asmakizunaren erantzuna izena da eta irabazlea LH 4Bko jaula da. Zorionak! Jarraian, LH bat, bi eta 3. mailakoen asmakizuna esango dut. Berak irina naztu eta zuk ogia jan. Asmatu eta esan nork egiten duen egunez lo eta gauez lan. Berriro esango dut. Berak irina naztu eta zuk ogia jan. Asmatu eta esan nork egiten duen egunez lo eta gauez lan. LH 4, 5 eta 6. mailakoen asmakizuna hauxe da. Ari zuri, ari gorriz, ari beltzez zuloak izten ditu, zuloak eginez nor da. Berriro esango dut. Ari zuri, ari gorri, ari beltzek zuloak izten ditu, zuloak eginez nor da. Erantzunak zuzendaritzaren sarreran dagoen kutxen sartuko ditugu. Datorren asteko saioan esango dugu irabazlearen izena. Eskerrik asko! Bueno, lagunak, agur esateko ordua iritsi zaigu. Oso gustura aritu gara zuekin. Zetak taldearen Arralarko Dama abestiarekin agurtuko zaituztegu. Agur eta datorren astera arte, ondo izan! Baso